Bermeo BHI Institutuko DBH bigarren mailako ikasleek audiogidak prestatu dituzte Bermeo ezagutzera datozenentzako hainbat ibilbide prestatuta. Ibilbide horietan ikasleentzat interesgarrienak diren guneak markatu eta Bermeoko turismo bulegoarekin lankidetzan audiogidak 3 hizkuntzatan sortu dituzte. Euskaraz, gaztelaniaz eta ingelesez. Lehenengoko ibilbidea Alde Zaharra 1, bigarren ibilbidea Alde Zaharra 2, hirugarren ibilbidea Nestor Basterretxea, laugarren ibilbidea Bermeoko eraikin bereziak, bosgarren ibilbidea Elizak, seigarren ibilbidea Erdigunea, zazpigarren ibilbidea Gure itsasertza eta 8. ibilbidea Gure sinboloak. Maite Karuezo Ugalde turismo zinegotziak eta institutuko ordezkariek hitz egin dute. Institutuko ikasleekin batera. Bueno, egunon, hemen topaten nahi Bermeoko Institutuko ikasliekaz, ze aurten intzauie herrireko proiektu bat, herriko turismoa zerikusizeakon proiektu bat. Aukeratu dauie herriko txoko desberdinek, eta sortu dauie, sortu ez, idatzi dauie Bermion, historiza edo... Bermeori buruzko historiaz gain, anekdota batzuk eta aparte deskribatu dabe zer ikusten da bertatik. Eureke aukeratu dabien puntuen arabera, igual alderdi historikuek garrantzi handiz hartun dau, edo agian igual alderdi deskribatzaile garrantzi handiz hartun dau. Orduen horren arabera, informazio bilatu eta eureke... Eta plasma idatzi, ezta? Idatzi eta gero graba. Bai. Gero haue danon eskora egoteko QR batzuk sortu dauie, eta QR honek imin egongo diez leku honetan danon eskure. Guri haue ailega dazkuniko, sortu, euren idei sortu eta geurein ailega zaniko, niri oso interesantito, más que interesantie, ilusio handiz jostan, gure herriko gaztiek idatzi gure izana, besti hori, eurentzako zer dan Bermio. Bai, historiz esan dauelez, edo geure kulturitako zen gauzek. Aberazgarriz egin jaz, pentsaten dut, aberazgarriz dela, bai eurentzako, landu dauien dana ikasteko, imaginete dut, dana bez da huilat jakingo zan, zeu zerrikazia huilata. Eta gero bebai, itzen da zelako interesantie guk eskaintza bat okitzie gure herriko jentiek sortu dauena. Eta, hemen dauz Oier eta Izone. Ugara DBH-biko ikasliek da inzu hauri berak izan dagoel proiektu bat. Da herriz ezagututeko prestatu 8 bilbide Bermeoko leku famatu herri buruz. Adibidez, Alde Zaharra, Nestor Basterretxea, Gure sinboloak da horlako gauzek. Hauri alde ikusteko informazio eta hor bertan lekuen ipintzoz QR batzuk, kedanak gudauenak mobilekaz, aldaue eskanea eta hortik informazioa eskuratu. Hori informazioa inzu hiru hizkuntzetan euskeraz, erderaz da inglesez, kanpotarrak bebai ulertuteko zeuzer. Eta ekintza honekaz, indu ikaskomunitatea indartu. Eta lan herrian ezagurateko aukera izan dugu bai. Ibilbideek esango zorain. Lehenengoko ibilbide da Alde Zaharretik, San Juan Portale, Goiko plazatik eta Ertxia dorretik juten da. Gero, Alde Zaharrako bigarren partie, Tala, Josefinak, Bastarre eta Torrontero. Hirugarrena Nestor Basterretxeatik due, eta da Benito Barruetaren omenezko eskultura, Euskal Komonologia eta Olatutik. Bermeoko eraikin bereziak, Kikunbera, Kasinoa, Ormaza, Batxokia, Hospital Psikiatrikoa. Gero, Elizak, dezenak, Santa Eufemia, Santa Maria, San Francisco eta Kurtsioko Baseliza. Gero, Erdigunea, Taraska, Klaustroa eta Herribera. Gero gure itsasertzetik juten da, edala Aritxatxu, Matxitxako eta Gaztelugatxetik pasaten da. Ibilbide gazamaitzuteko geure sinboluek Izaro, Sizili, Bermeoko Armarria eta Gaviota. Eta ya está.
Holan esango da gure QR-ie, bueno, holan, eta hemen ipingo dago, 6 hizkuntzatan dauen, egilie eta hemen QR-ie, ikusten dalez, eskaniateko eta informazioa aukitzeko. Azkenean guk irakasle moduen, gidari moduen ibili gara, eureri lagundutza guie informazioen non alzabien topa erakusten eta olako gauzak, baina lana eureken dabiela eta grabata dana euren kabuz. Institutuen prestatu dugu olako plano handi bat, bebai, QR-iekaz eta ibilbidiekaz markatako lorinetan, han bakarrik ipini dugu euskeraz, ez? Uste dugu han garrantziz emon bitzagula euskerieri, baina herrizen zehar 3 hizkuntzatan jungo diez eta edonok alko daue eskanea eta entzun. Nik amaitzuteko, eskerrik asko honetan parte hartu zuien guztizeri, hau dala guk etorkizunin ikusten duen herrize, azkanien herri parte hartzaile bat, eta gaztetar ikastie zer garrantzitsue dela. Honek gauzek azkanien ez basagan hasten eitzen, inoiz ez zuzegiko eitzen. Orduen, ni oso pozik nau, benetan, hau egin zuielakon, eta, jolin, ikusten dalakon, interesa badauela gauzetan parte hartuteko, eta honetan gauzetan gu dalak bultzatu eta bidin lagundu bidule, eta horretarako ongo garala beti. Orduan, eskerrik asko dana inzuiena gaitzik, eta, orain urten ingu apurtzu bete ikusten honek puntuek, eta iaz informazio idatzi hauien. Pilo bat gauzak geuk be ikasi egin dugu zela, ez? Lekueri buruz. Azkanien gure herrizen dauzen lekuek diez, pentsaten dugu egunero ikusten dugu zela, eta ez dakigu atzien ze historia dauen, ez? Eta eurek be, batzutan harritzuen diez, informazioa bilatukeran, zer nolako kontakizunek dauzen atzien, edo zer nolako historia dako jen horren lekuek. Eta gu be irakasle moduen, be bai gauza bera, ez? Niri Elizie, goiko plazan dagoena, nik inzoto hauri Elizie, dako labakarrik torre bat, dako besti ez da bila eraiki. Nik hori ez dut jakin da, orduan Nik bai, ez duten jakin, que antalan lehen egon zala como gaztelo bat edo horrelako zeuz, eta nik hori ez dut jakin. Eta bebaian, zelan dituzten dagoen kurtsioan goizen. Kurtzio goizen, non? Zarragoitzin, que horre bai dauzela astarnak eta hori ikusten dabilak igual ehaltzan egon bebai hor beste eliz bat handize. Claro, turismo gida baten, informazioa sartzen dozu, bebai historiari eta kulturari dagozkion geuzek. Orduen testuek irakurmena lantzeko, ulermena lantzeko eta bar, oneri lotutako testu batzuk landu gendu zen. Eta batzuk ziren Bermeoko kondairak eta agertzen zen San Juanen oinatzari buruzkoa. Eta zelako iturak egoten ziren bebai San Juanera juteko, barkuena, Andorrana bela uniko izaten zirena, eta hori dana. Eko baten zaria? Itxosupeteko ondarean asko ibildi ez ikusten, da gero interneten hainbat webgunetan. Hor, badako ibilbide bat dala gure simboloak, dakula Sicili, Bermeoko armarria, gaviota, eta zer gehiago? Izaro. Ibilbide berezi bat da, berez ez ibilbide igual ezin dozu egin. Osa, aldozu egin, baina itxasontziz ez dakiz. Baina, pentsaten genuen importanti ezala kulturalki Bermeoko simboluek zeintzuk dizen azaltzia, da eurek be ezagutzeko.